Kaixo, gaur, bizikleta bat zulatuta daukagunean, zulaketa hori zelan konpondu behar den azalduko dizuegu. Horrela, dirua aurreztu eta gainera berehala konpondu ahal izango dugu. Goazen. Beharrezko materiala. Lehenik eta behin, behar izango dugun materiala erakutsiko dizuegu. De batetik, 3 desmontadore dauzkagu. Bestetik, bomba bat. Pegamentu tutu bat, partxea, lisatxo txikia, trapu zaharra, eta urez beteriko palangana. Gurpila desarmatzen. Gurpila kendu ahal izateko, hoberena, kanbioak pinoi txikietan jartzea izango da. Horrela, askoz be errazago kendu ahal izango dugu. Gero, bizikletari buelta emon behar diogu. Horrela, gurpila hobeto kendu eta askoz ere erosoago egingo dugu lan. Gurpilaren ertsaioak zabaldu eta hauei bueltak emonez aflojatuko ditugu. Behin egindakoan, gurpila kendu, eta bizikleta gure paretik kenduko dugu. Aire kamera ateratzen. Orain, desmontadoreak hartuta, pneumatikoaren eta gurpilaren artean sartu eta palanka eginez pneumatikoa kendu ahal izango dugu. Ikusten duzuenez, pneumatikoa eta gurpila banatu egin behar ditugu desmontadoreen laguntzaz. Orain, gurpilaren barruan dagoen kamera atera eta hori izango da konpondu behar izango duguna. Zulaketa konpontzen. Zuloa arazo barik aurkitu ahal izateko, bomba hartu eta kamera airez beteko dugu. Hori egindakoan, palankanan sartu eta arazo barik aurkitu ahal izango dugu. Trapuarekin ondo sikatu, eta lisatxoa harturik, zuloaren inguruak lisatu egingo ditugu. Partxea jartzeko unea iritsi da. Horretarako, pegamentoa hartu eta potea zabaldu egin behar dugu. Hurrengoz, pegamentoa lisatu dugun inguru horretan banatuko dugu. Atxamarrarekin ondo igurtzi, partxeari plata papera kendu, eta partxea zuloaren gainean jarriko dugu. Orain, presio eginez, 5 minutu itxarongo ditugu. Aire kamera gurpila barruan sartzen. Partxea ondo itxatzi denean, kamera berriro airez bete eta gurpila barruan sartuko dugu. Gurpilaren zuloa bilatu eta hortik hasiko gara. Pneumatikoaren zatirik handiena sartu ahal izateko eskuekin nahiko izango dugu. Baina azkenengo zatia jartzeko berriz ere desmontadoreen laguntza behar izango dugu. Horretarako desmontadorea pneumatiko eta gurpilaren artean sartu eta palanka egingo dugu. Berriz ere bizikletara. Gurpila ia prest daukagu. Orain airez bete eta
hori egindakoan, berriz ere bizikletan jarri ahal izango dugu. Katea altxatu eta pinoiak horren azpitik pasatuko ditugu. Gurpilaren ardatza bere lekuan dagoenean, ertzailuak itxi eta bizikleta prest egongo da. Eta bueno, ikusten duzuenez, gure bizikleta prest daukagu berriro hartzeko eta bueltatxo bat egoteko.